Netzako azkenean jokoan dagoena etorkizuna dalako. Ez da bakarrikan, ba hori, ba nik nolabait kastiga bengo ditut, eh? Zango, ba, klase politiko hau, ba beti da bizena eta nire nere ikuspuntutikan azteko Euskal Herria Bildun eskaintza ezberdina da. Ez da politiko profesionales beteriko talde bat, baizik eta jende multzo bat batu dana benetako beharrei erantzuna emateko, edo nik behintza atala sentitzen dut, eta bozkatu bia da eguneroko erabaki txikisenak ere gure izenean berbaitzen da benien esku dagoalako. Nik erabakitzen badot boturik ez ematia azkenean erabakiko dian mila gauzatan ez dut parte hartuko, baina oso garrantzitsua da Iñigo Urkullu edo Laura Mintegik eurikoan ikuspuntu hori ezagutzia gutxienez. Ze, beraiek izan behar badia, gero gure ahotza eguneroko tasuneko legiak eta bidiak jorratuko dituztenak, azkenean niretzako garrantzitsua da horretaz behintzat konstiente izatea. Gero erabaki bozkatu ez bozkatu, nik ez ditut zango ez bozkatzeko, nik bozkatzera gonbidatuko ditut, baina benetan pentsatu ze kontsekuentzia dakan zure askatasun horrezen.